Etorri gamer ontsira. Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ondo etorri Gamerauntziaren 5. denboraldiko 36. atalera, danera 134. atalera iritsi ga, eta dakizun bezala, astero Gamerauntziaren Twitch kanalean, 5:00 astelenetan, gero FM-tik asteartetan naiz irratian, gaueko 12:00 aurrera, eta gero ukitzen dugu ohiko plataforma guztietan saioa entzun gai. E-books, Peertube, YouTube, Spotify, eta beste lako plataformetan. Gamerauntzia da Euskal Bideojoko zaleen komunitatea, eta bertan eztabaidatu, parte hartu, publikatu eta irakurtzeko aukera izango duzue. Eta nola ez, taldeetan be parte hartzeko aukera. Neu Damian Madina baitia naiz, eta nirekin dare betiko bezala, Aritz Odriozola, eta landerun zu, eta haupa mutiak. Apa, bai, Damian. Arratsaldeon. Bai, gaure, mote zaban ezetz, baina azkenean egin dugu. Astelena beti pixka gogorrak. Bai, ez da. Eta hori da, eta hemen gare, hirurok. Asteburu gogorra nostien astelena gogorra beti. Hori da. Eta asteburuan behuke ditugu, ez? Gamerauntziaren ekitaldiak, gero norberak beriak, eta ez dakik komentu dugun, Lander. Igual, gerorako itxiko dugu, badeko guz, betiko lez, ez? Ja, kaini sartzeko gauzela, sartu garela, albiste potentiek. Oso ondo. Orduan, onera astea, ez? Atzaldeon, kaneta eta aurrera. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Esan dago moduen, ekaine berton da, eta azkenengo irratsaietan esan dugun gauza bera, ia gure barik, ia nahi barik, kontsola barri baten etorrerie ekarriko duzku ekainek. Ez da edozein kontsolana ganera, egizte azken aldizon Steam Deckari buruz berro asko indugule, eta baitxe PC-ko beste bat eskuko gaiuri buruz. Baina bengoan, hori dana abiatu da benan jarraipena ikusko dugu. Nintendo korren beste denporaz, Nintendo aldetik horren beste denporaz itxauten egon garen Switch B gaiu hibridoa estreneko da, beragaz joku piloak arritze, aztertuko dugu estanak untxe salto baten, baina asko datoz egiz izan. Baina ez da hilabeteko protagonista bakarra izangoz, hor beste Death Stranding 2 edo Deltarune eta hainbat datoz, egiz izan ekaine apurbet, ekainen iraultza nahikotxu ekarritze, berretxasun piloa eta betiko moduen udako denboraldierako berotzeko, azteko. Komentu dugu moduen, Switch bize, hilabeteko eta urteko estrenaldi handize, kasuetan ez bideojokue, kontsolie baino, ekainaren 5 estreneko da, hainbat biderrez komentu dugu moduen, 470 edo beto esan da, 479,89 eurotan, eta pak berezi baten Mario Kart World bideojoku barrezegaz, 509,89 eurotan estreneko da. Hainbat biderrez epatu dugune, Switchen jarraipen zuzena, ez dakarolan berritxasun ikaragarririk, kontsola hibriddo bat da, tablet estiloan, gero joikona egintik batera, modu eramangarri zen jokatzeko aukeri moten da bena. Gero, telebistara konektateko aukeri dikogu bere dock ofizialan bitxartez. Eta, gero egize dabe bai, igual niri astu etxeate, baina Nintendok 3. jokatzeko moduen aurkezten dugu, bere peana edo euskarri horregaz maiganin jarritze, tableta bera, eta mandoak modu inalambrikoan jokatute, alako maigaineko forma hibrido baten jokatzeko aukera hori be eskainiko dauzku. Baina, ingoan tamaini asko handitzen da, ingerra be, espero dugu, nahiko handitzi, horre aipatzen dira. Eta peana barkatu Lander, hori joango esan aparte. Ez, berak switcheketeko inkorporeta. Lehenengoak gora nokitzen. Bai, kartzen dizu paketean. Bai, ez dute ezagutzen. Bai, beraz, pestillo moduko adeko atzien, switch originalak, lehenengo berzinoak, eta gero OLED-erako kontsola osoan atzekaldi hartzen daben peana moduko bat sartu bien, eta switch bizeko hori zeberauko dugu. Osa, hobeto eusteko, da ez jeusteko. Orduen, alde batetik, tontakeri bete moten dugu, baina egiz izan oso ondo dator, ez dakizu nien telebistarik edo, edon jokatzeko aukera hori lagunekaz oso ondo tortzen da. Eta hori izan da, azkenien aipatu dugunez, potentzi gizau,
1080pko pantalla badekor, 7,9 betekoa, nahiko azten da. Baina aldi berien, telebistara konekteta laukan jokatzeko aukeriuko dugu, hainbat bideo jokuten, Nvidia DLSS eskalatze sistemien berezko bertzino bat euko deu, berez minagara gotzeko rendimendue mantendutenan bitxartien. Bueno, gauza asko datoz hor, hainbat komente duguz, baina igual, interesgarriago da, hilabeteko estreinaldizek aipatuko dugu zelez, ekainaren bostien ze joku etorriko dizen, zutxegaz batera zeintzuk helduko dizen ezagutzie. Asko dira, Cyberpunk 2077 Ultimate Editiona ikusko dugu, Yakuza 0 apurbete eraberritutako berzioa, eta Director's Cut, Street Fighter 6 egongo da Switch birako baitxe, Speed Fiction, Hitmanen World of Assassination trilogize, apurbete bestelako berritxasun batzukaz, Signature Edition deitxe dutxia. Gero Civilization 7 euko dugu, Suikoden 1 eta 2 HD remasterra, oso emaitza honak emonda bezalantza da denez, oingitzi estrena da beste kontsola batzutan. Hogwarts Legacy B natiboki helduko da Switch bire. Orduen, egiz da, azken un kontsola barrezen estrenaldizetan egori asko aldatu dela, lehen antzine, kontsola bat estrenetan zanien, asko jota 5 bideojokua azeltzen jakun, ez? Eta oin Switch bizen kasue guztiz desberdina da, aipatu dugu zen oneri guztizeri. Beste ez dakizen bat indie eta bideojoku barri gehitxu biherriak ez. Eta hori bakarrik jokusarrak bai, Nintendo jokusarrak, ze Nintendon, hori ez da, Switch Online arpidetza barruen dauzen Nintendo Classics katalogoa bertan egongo da, NESeko, SNESeko, Game Boyko, Game Boy Advanceko, Nintendo 64ko, Sega Mega Driveko, joku pilo bategaz. Baina horretaz gain, beste kontsola bat gehitzen da katalogo honetara, GameCube, azteko 3 bideojokuaz, The Legend of Zelda Wind Waker, Soul Calibur 2 borroka joku mitikizimoa, eta F-Zero G-Isa, lasterketa joko maitatue, helduko direlen egunetik Switch birako. Orduen, badin egune, katalogo alde batetik askok ja ezagutzen dugune, katalogo hau, baina aldi berien oso interesgarrize eta egiz izan kontsola baten estrenaldireko benetan erakargarrize eta modu eramangarri horretan probetako gogoa moten da bena, ez? Ez dakit zuen kasue bada, igual, etxuge horren beste... Badago ze jolastu. Hori da. Bai, a ber, niri erakartzen hau asko. Osa, daren joku askok, asko erakartzen hau, eta ez baneukan Steam Deck bat, eta denbora izango baneu, aukera ona izango zen. Egia da gero, presio kontua, eta hori dana, baina, jode, daren tituluak, badie ja nire titulu kutsunak. Eta azkenean Mario Kart World bat, Mario Kart bat edo zen gintzat da ona. Ez dakit, esaten dut, baina Hogwarts Legacy hori, Cyberpunk, Street Fighter, eta gero Yakuza, ez dakit, danetik. Ja, esaten dute, nire estilua izan da. Eta ja, Nintendero entzaba, pentsatzen dut izango dela asko sobia. Bai, egize da hori. Justo aipatu duzu Mario Kart World aparte itxiot, oina aipatzeko, egize da jokuko, eta joku kontsolako estrenaldi handize, izar handize izango dela, Nintendon joku benetan barrize. Eta bai, hainbat bider aipatu dugune, Nintendo salientzat, kriston pepino izango da, zantzari parik, izugarrizko itxuri edeko Mario Kart World honek, Mario Kart sagako jauzi edo iraultzan dize izango dana, itxura batien. Eta, klaro, hau guretzat, baina publiko, betiko moduen, iaku guztetan terminoa, baina kasualantzat, hau izango da, ez? Dan hori begizatik sartuko jakien bideo joku bet, eta seguruenik, reserva danak eta pak honek hau epatu duen, ez? Switch B gehi Mario Kart World hau. Bilduma hau, salduko da txurro alez, segurunik. Ze, hori ze, 24 gidari, mundu ireki erraldoie, hainbat eta hainbat gidari, kotxe, objektu, leku desberdin, joku mota barrizek, eta, klaro, gero, hau dana online egaz, Mario Kart World, naiz eta igual nekatut egon, edo ez errakarri horren beste, badakizu, ez? Pepino izugarriz izango da, jente pila mogituko dugu, eta izango da, ametik 5 urtetara, bainoko entzuten jarratxiko dugu joku bet, ez? Barri hongo gara ipatzen. Mario Kart Worldek, salmentan marka guztizek hautsi dugu, ez dakizen, betikoa, ez? Orduan... Eta bainera, nik uste dut honek badaukala, ez? Mundu irekian kontu horrekin jendeak esango dago, zoze diferentia. Mario Kart ia danak, ez? Ogondienak onak izango ziren, eta ekarriko zen bakoitza bere berritasunak,
baina formatua oso iguala izan da, ez? Eta honek ekartzen dau desberdintasun bat, gero ikusiko dugu ze puntutaraino, ez? Hori esanguratsua dan, baina ze altzerako orduan ja, beste zerbait da. Mapa badauka, mundu guztia, mobilideza leku, a ber, ikusiko dugu zer guz. Bai, eta ikusi dauna ez, azken aldian mundurekiko lasterketa hauek, Forza Horizon 5 PlayStationera eman denean, salmenta oso onak izan ditu, beraz, ematen du jendearen artean badago lasterketa mundu irekiko estilo hortako jolasa tarako gogoa, orain arte esan dugu bezala Forza Horizon ez zaukan, baina, karo, orain gehitzen badiozu horri Mario Kart daukan fama eta divertigarretasun puntu hori, bai, exiturako formula hasiera batean behintzat badauka. Eta Lander, nahi zuena, galdetu leheno aztu zait eta Switchen kasuan, 3 egun falta eta Switcha ateratzeko, entzun dezu norbaitek, betikoa izaten da dendan baten lehenagotik saltzen dutela, edo ikusi dezu komunitatean, edo sare sozialetan edo norbait ja kontsolak indabilena? Baten kasue injazagune ez, Rusiar batena edo lortu da bela kontsoli harinau, baina, antza danez, eguneraketa bat bi erdeu jokatzen hasi izateko. Ordeko de pisa papeles eta zein debera begin momentuz. Ostra, eta Switcha erosten duna eta internet ez daukana? Gaur egun gauza arraroa da internet ez izatea. Suposet, igual beste modeloren bat edo izango zala, ez dakitze, no seguro. Baina, bueno, gaur egun ez da horren arraroa, Zeste kontsola gazan, Wii U egaz igual, edo bestren bategaz, alako eguneraketan dibet janbier zendule bai ala bai, kontsolera estrakoan. Osea, que etxera llegau eta lehenengo gauzia interneta sartu eta... Bueno, gaur egun edozen kontsola edo edozen gaioten, ez? Baina hori da zela da, CD-kei, bueno, jokuak keietan datozen jokuetara itxutzeko puskat. Hori da. Aber izan bian sartu eta jolastu. Hori paketentza da, ja itxaron emizu edo bestelazteko, zirrara hori, emozin hori, ja, kaldu ditzen da. Barriak begira, hola. Mario Kart izango da, segurunik, ez? Inongo zolantzari barik. Switch piko sorpresa edo izar nagusize. Baina beste joku oso interesgarri bedator, batezpe indie obran jarraitzaien txat. Ze Deltarunen 3. eta 4. atalak estreneko dire Switch bizen, baitxe PC, PlayStation 5, PlayStation 4 eta Switch originalien be. Ez badazuen Deltarun ezagutzen, da berez Undertale mitikoan. Alako spin-off moduko bat, beste unibertsio alternatibo baten girotzen dana, mekanika desberdinikaz, baina bere estetika hori mantendute, mundue mantendute. Eta lehenengo 2 atalak oin urte batzuk estrene ziren, lehenengoa 2018koa da, adibidez, doan estrene ziren, eta lan dabe oso balorazio onak lortu dabez. Eta, bueno, Toby Fox garatzaile, beste atal guztizetan egon dala nien, eta oin 3. eta 4. gehi, aurreko bizek batzen dauzen bildumie helduko da. Berez, ondino ez da bukatute, honek 3. eta 4. ordainpekoak izango dire, baina berez, Deltarun ez da bukatute, 7 atal sortzi eda asmoa, gero igual luzetu itxina edo laburtu, auskalo, baina momentuz, Undertalen salien txat, eta asko dire, opari politxe izango da, azkenik 3. eta 4. atal honek jasotxia. Bai, ados. Eurreko hastien aipatu gendun bideojokuet, Stellar Blade, hau ezin gara astu honetaz, ez? Batez bekarri dut, kainaren 11an estreniko da PC-en eta PlayStation 5-en Complete Edition egaz, eta komente gendun, ez? Da hack and slash edo akzion, Devil May Cry estiloko bideojokuen, ez? Edo Nier Automatan antzeko obra bat. Baina ekarri gure izan dut barriro, ze pasan hastien demo astren esan ornegailuetan, eta antzadanez, kriston arrakasti duki deu, da jente pila mugitzen dabil, igual, ez dozule espero lako joku bat egaitzik, eta egun hundik etorri aldan, ez? Aldugu somatu aportu bet. Baina hori ze, antzadanez, rendimendu aldetik eta port oso ona garatu da bela PlayStationekak eta Shift-Up talde gokorarrekok. Eta hori ze, jente pila dabil mugitzen antzadanez, emoten deu PC-ko estrenaldize oso ona izango dela, ze ganera guztu jabete honetan igual ez da bolako joku potenterik ez, PC-erako. Osak jarratxo inberko dazlan mobitzen dan Stellar Blade hau, ornagailuetan, eta gero aparte, PlayStation 5-eko eguneratutako bertzin honek be, segurunik erakarriko dugu jentia barriro. Nik entzun dut, jendia beti ez, asko aipatzen dau, estetikoki dauzkan, ez?
atributuak edo, baina egia da gero, esaten dela jendea, joku bezala be ona dala, entzun izan da nik. Ibili dan jendeak, Bai, inkluso bai. esate zeban, estetikoki ez egin hori, egin jokua ondo, eta, Ja. baina, bueno, ez dakit, esaten dutena da, naiz eta kritikak beti doia zen alde batetik, gero jokua bera ona omen da. Bai, nik ere gure hori, igual historizoa eta apurtxu bet, flojotxu deizela, baina jokatzerakoan oso ondo dauela, batez be. Oso jostagarria. Nier edo Bayonetta talakoak guztien jako zendantzako, oso aproposa da lantzan, ez. Demoa PC behintzat Steamen zegoela irakurri nuen, ez, Lander? Bai, okeres panagoen igual Epicen beda, baina, bueno, bakizu askotan horrak. Bai. Olakoak ies etzen dozku, eskara oso Epic saliek, baina, bueno, bai, mi suposatzen dute Steamen eta gero urteko dan beste plataformatan atan egongo dala. Beste joku interesgarri batean jarretzen dugu, berez, aspaldi estrene bierzana, uste dut bi behan dutze euki dauzela oinartien, baina The Alters ekainaren 13 estreneko da, ordenagailuetan PlayStation 5 eta Xbox Series kontsoletan. Eta hainbat bidez apatu dugu irratsaioan, baina barriro gogoratzi komeni da, dalako biziraupen abentura oso bitxi bat, betiko gauzak etxen ibilko gara gitxi gora bera, ez? Mundu estralurtar baten kokatuko da, nun gure espazio ontzize bertan, ez, trabatute edo estripu baten hostien konpontzen ibili birko gara, baliabideek batute, mundu esploreta, gero olako basie kudeatute eta bar. Baina dekolako berezitasun handi bet, gure protagonistien pertsina alternatiboak batzen edo sortzen ibili birko gara, ez dakiz zehazki zelan funtzionetan mekanika honek, egiz izan nahiko interesgarri iruditzate eta ez dute spoili gure izen. Baina gauzi da hori, igualeko dugu gure protagonistetako bat izango da, ingeniarize ez dakiz arlotakoa. Da igual aldugu sortu beste bat, biologoa gana. Eta beste bat, mekanikoa, ez dakiz ezalako gauzek. Kontu da, tanak alkarregaz, bizikidetza puntu bat egongo da hor, bakoitzak bere testu inguru, bere iragana auko deu, eta orduen, alako lizkarrak, harremanak sortuko dire, hor, traileren ikusten da momentu baten, baten hiletzen dela, edo besoa galtzen dabela, eta orduen euren arteko eztabaidak sortzen dire, eta alako gauzek. Orduen hor moten dugu narratiba aldetik nahiko pisutxu izango dela, eta aldi berien, grafikoki, oso potenti moten dugu, indi bat izeteko, kriston itxuridiko, egiz izan. Osak indizen artien, hori jarraitzu biherreko joku tekainiko hilabete honetan. Nei artistiko gintzat sci-fi estilo hauen da zela izan da, neiko atsegina eta interesante irutu zait. Pero ez daki jokarretan zura guztako zaiten, baina... Batez ben nabian diseinua eta, Oso, espektakularra. Ukera dukesunak ikusteko, Alters, jo biztaso bat. Igual hit or miss bat izango da, ez dakigu aspatuko da ben eta ondo helduko dan, baina behintzet jarretxoin birko da bai. Ziurrenik indiak badauka aukera hori, ez? Sorpresa amatera joatekoa. Hiruak normalian kontserbadoreagoak izaten die, normalian. Eta, bueno, a ver. Ez dakitzen hori, horren beste berandutxeren artien eta, benetan hobetzeko egin da ben, edo igual ez da be konfidantza handik eukin, hori ikusi berko da azken finean. Beste ategaz goaz, hainbat bider zaipatu dugun FPC Firebreak, kainaren 17 esteteneko da Remedy Entertainmenten joku barri hau, barriro PC-erako, PlayStation 5-erako eta Xbox Series-etarako. Eta, bueno, komentan izan dugune, da Left 4 Dead-en antzeko klon bat, ez? Lehen pertsonako tiro joku kooperatibo bat, baina kasu honetan, Control bideojokuen unibertsoan girotute. Control edo Alan Wake bera bai, ez da? Unibertso berien dauzela kokatute. Hiru lagun edo kide ibilko gara, FBC-ko bulegoa eta tiroka, bertako izaki, naturez gaindiko izaki zen kontra, erronka edo misinio desberdine gainditzen, gure armategi hobetzen. Eta honek behar orokorrien, itxura osorak argazeko, batez bere monstro, berezize gaitzik, eta... Eta armak, Bai, eta armak, bai. Armak soloak eta oso. Bai. Kanera, normalien niri zerbitzuerako jokuek eta atzera bota deztie, ez izen doakoak behintzet, denaz hausartzen normalien. Baina, epatu da bena gaitzik erremedikoak, Helldiversen antzeko filosofize edo negozio eredu egarratxuko dabe. Orduen, doako egunerak eta handizek egongo dira, misioa gehitxute, gunie gehitxute, txarrak eta bar. Eta gero, ordainpekoak, geusta estetikoak bakarrik izango direla aipatzen dabe. Orduen,
pentset, azteko, itxura ona, konfiantza emoten dugu horrek, eta ia zelan urtetan da, ze pentset, oso erakargarri ze, Left 4 Deaden garai horretara itzultzeko. Lander, kuriosidadez hon ikusten da. Azken aldean jolas batzuk ikusitu multijokalerak eta beti 3 pertsonako taldea dijuna. Historikoki 4 izan da. Aldaketa honen, tendentzia honen berririk baukazu zergatik izan daitekeen? Ideiari pez, ez dakit ideiari pez, egiz izan. Baina nahiko bitxiz da, ez? Igual, azkenien joku batzuetan, orekatzeko izango da besterik parik, aukera hori euki dabe da listo. Baina, bai, nahiko bitxizea Elden Ringen, edo amentxe 3 jokolarien arteko gauzi izetia. Japonesak igual, ja, 3 gora, bakarri lagatzen jendia, eta ez dakit, kurioso da. Venga, urrengoagaz goaz, ekainaren 19 zen Raidor Remastered, The Mystery of the Soulless Army ikusko dugu. Izenburu berezi bitxi honen atzien Shin Megami Tensei sagako bideojoku dau, hau da, persona moduko saga berekoa izango zana. Baina hemen, apurbe mekanikak eta aldatu itzen dire, ARPG baten aurrin gauz, ez duz ikusko txandakako borrokak esalakorik, baina bai, Shin Megami Tenseiko diabruek eta bestelako monstruak. Kasu honetan, uste dela 19. mendeko Japonia, okerrespana bilen, bertan girotzen da, eta izango gara balako polizi moduko bat, detektibe bat, diabruen atxetik bilko dana, bertako garaiko Tokion. Egoingoan remastered honetarako, remastered dela aipatzen dabe, baina aldaketa nahiko handizek datoz, batez be grafikoki. PlayStation 2ko joku esan berez, eta alako aurre renderizatutako inguruniek eta aukitzen bazen joku honek. Baina remastered honentzako, oin 3D ingurunetan ibilko gara, kalitate handizegaz, borrokatarako bizitza kalitateko aldaketa asko dauzela aipatzen dabe Atlusekoak. Orduan, ez da holan Shin Megami Tensei azpiko sagarik ezagunena. Pertsonaia bera bai egiz izan, protagonisten nahiko ezagune da, eta beste joku batzuetan agertu da. Baina aukera politxe dekie, personak hartu daben arrakasta edo exito honen atzien, beste spin-off zarrau batzuk bereskuratzeko, eta horreri biziz emoteko. Orduen kasu honetan, Raidor Remastered, praktikoki kontsola eta plataforma guztizen ikusko dugu, PC-en, PlayStationen, Xboxen, eta Switch bizetan estreneko da, ekainaren 19 honetan. Ibili bertezea, Lander, zu persona eta zala izan da? Hombre, irakartzeste, bentsete girotxi gaitzik eta, baina ez da holan bez, RPG berezitxu emoten dugu. Problemiko da, ia zelan urtean nan remasterat, horren arabera, jauziko da nonoz. Girotzez totalmente aldatzen gara, baina egun beri ematen dute, ze ekainaren 19 zen Rematch estreneko da, Slow Clappen kirol joku barrize. Ez du dizuan, kirol jokutan aditu dizela, zebez. Slow Clappekoa dire Shifuko garatzaiek. Eta, horko ideiak edo mekanika batzuk hartute, futbol joku bet sortu da behingo honetan. Bosteko taldiek osatuko duguz, eta online ibilko gara, bakoitza jokalari bete kontroleta, trikimailu pila erabilitze, alako tiro berezizek eta barrez, talde lanabe asko gutxatzen dabela moten dugu trailerra gaitzik. Eta, estudizioa badakigu fidatzeko dela, bideojokuek nahiko itxura berezizeteko. Eta kasu honetan zerbitzu erako planteamendu hori aurrera eramateko asmoa dekielez, eta gauzako betzen joan, Rocket League jantzeko, esango dugu, Rocket League testu ingurutxu betemon eta grafikoki estadizioak eta sekulako antzadekia. Metxet futbol zalintzat beste aukera bat, oso desberdinez, FC, FIFA eta eFootballera eta apurbete horrekaz nekatute egon hostien, eskertzeko da, alako beste plantamendu beti ikustia, eta ia zer moduz funtzioetan da ben. Kasu honetan, Rematch PC-erako, PlayStation Posterako eta Xbox Series-etarako ikusko dugu, esan dugun moduen, ekainaren 19 zen. Bere garaian FIFA Street eta olako futbito estiloko jolasak iontzean, baina hau pixkatu baindik arkadeagoa ematen du. Parteat ikusi nuen aurrekoa internetik streamerren batei jokatzen aizala eta divertiarria ematen zuen. Rocket League bezala partida askarrak, divertitu eta listo beste batera pasatzeko. Baina nik uste bere publikoa izan dezakela. Tero asmatzen badu gainera eSportan puntu hori sartzen, arrakasta izan dezake bai. Ez daketena justo ontxibli garela iruko taldiena,
bosteko taldik osatzerakoan, Ja. ez beholako nitxosko joku baten, ia zelan doakien hori dana. Ja, hori, zezaketen igual zelai txikiagoa sartu eta 3 pertsona, baina ez dakit. Igual dago aukeri, ez dakitze izan, ez Ja. dut askorik ikusi. Nik Probo boste- goten, naz bapes futbol salia, baina probena jotek izan. Ni bostekoa ikusi ez baita ere partida. Así que... Eta, bueno, ja beti bukatzeko, Nintendo ekosistema guztitzik urrun dute, urteko beste estrainaldi handizetako bat etorriko jaku. Ze, ekainaren 26-en Death Stranding 2 on the pitch ikusko dugu Hideo Kojima sortzaileen aldetik. Aritz, hemen zuzara dituena, baina, bueno, moten deu lehenengo jokuen jarraipena izango dela, goitzik bera, ez? Antzeko biziraute, esplorazio, akzio, bideo-joku baten aurren gauzela, eta zelan ez, historizo oso soro eta nazgarri baten atzien dagoena, ez? Hori da, pixkat, ikustea nahi dut, de hecho, zaien naiz lehenengo analiziak eta iritziak atera arte, erosteko, baina ikustea nahi dut, nola ematen dion jarraipena lehenengo jokoari, ze nahiko itxi bezala itentzun jolasak. Ez zan guztiz isten, baina bastante bai, eta ez zait okurretzen nola ematen dion jarraipena. Eta kurioso izango da nola iten dan. Jolasa bakigu zer dan. Produkzio balio oso handikoa, aktore famatu pila bat, Kojimaren betiko historia rokanbolesko eta oso cinematografiko horiek. Eta nola ateratzen dan. Kojimak esaten duna, ez, aurrekoan Game of the Year ateratzeko beste jolasen bat zegoen eta zaila daukan, aurten ere zaila dauka, baina, bueno, igual izan leizke ez, ja, agian esan daiteke superprodukzio horietatik aurten aterakoan bakarra dala. Azken finean GTA atzeratu zanez, 2006-ra, horrek bidea pixat irekita uzten dio. Baina, bueno, ikusi beharko da, gero igual jolazea ez da baino ona. Ez da erraza baita ere Death Stranding bat jarraipena matea eta ikusi beharko da. Bentsat grafikok ikusten deuna espektakularra da, hortaz. Bai. Ganera, nitzako zorona da, hau garatzen egon dela, eta aparte, beste bi proiektu daukos Kojimak. Ode bilurrizko jokua, ez dakigule proiektu txikiz izango da edo ez, nik suposatxo baietz. Eta gero alako Metal Gear estiloko bideojoku bezbe garatzen dabil, Fizint edo Faizint ez da izan ditzen da. Baina, bueno, suposatxet hori ikusko dugule 2030 pikuen, auskalo, baina, bueno, mentxete olako ez, Death Stranding bin moduko ekoizpen handi bet, eta atzien beste zezima proiektu bukitzi, Kojima zoratuta dabil betiko lez. A ber, nahi izate maizu, Kojima bere ofizinatan daukala logela bat berentzat 16 ordu itentula lan eta 8 ordu logela, siniste dizute. Osea, tipo olako historidentea data, hortaz, ikusi beharko da. Baina, bueno, orokorri nik... Jolasten dagoen, ez? Jolasten dagoen Death Stranding bata bestiak irten aurretik, ze bestela pilatu egin biajo. Bai, nik uste da lehena jolastu beharko dala biharna ulertzeko. Oso historia sakona da eta rokanbolezkoa da, hortaz. Lehena ez bazu ulertzen, zaila irutzen zait bigarrena guztiz gozatu ahal izango dezunik. Gero igual lortu du hori itea, bigarrena independenteki jolastuta ondo gotea, baina ez dakit, analizien zaion beharko du. Erike galdetzen da, dezima motorra erabiliko daen, bigarrenak, ez dakit, ez dakit, Uste baietz, beraiena ebiltzen zula, bai, uste, ez zutula Unreal Enginera pasatu. Gero galan dabez, okerezpena bien Unrealeko zer erabiltzen da bai, bai. Oblivionek eta hartzen moduen, ez, kusaren bat. Ez dakit ziur, baina bai. Ikusi ondo. Bueno, ekainako 26, ez? PlayStation 5. Bai. Hori da. Bueno, eta bideojoko salentzako urteko egunik zirrara garrienak, ero asti ardiez, aurten inoiz baino gehiago, ez? Switch 2 jasotzen dugu, eta gero udako aurkezpen handixekin azten ga. E3 azoka garaia ja bukatu ziren, egon zan, emote zeba maiet esetz itzuli beharrote zan, eta azkenean bai, ikusten da, ja esetz, nahiko garbi geratu da, eta beste ekitaldi pilo bat eukitzen ditugu, ez? Eta azken urteotan, joan die beste ekitaldi batzuk bere leku hartzen, eta Summer Game Fest jaialdiak idatuta, askotariko enpresa eta taldien bideojokoak ezagutzera emoteko hainbat ekimen ikusiko ditugu. Eta interesgarri zenak zeintzuk izango lirak ez? Ikusteko baita
igual, aipatuko dituguna baino gehiago, daukazue baita albistea gamerontxia.eus web horrian, eta daukazu albistea, fetxa guztiekin, estekekin, ikusi alizateko. Orduan, bueno, ala eta ben, nahi baldin moduzue, hartu boligrafoa edo mobila, eta apuntatu, lehenengoa izango esan ja ekainan 3an, bihar izango litzateke hau, eta, bueno, gongo ziren 2 aurkezpen, ezta? Ekainan 3an, bat izango litzateke Mix Summer Game Showcase, hau izango zala 6etan, eta baita aurretik, lauterdiotan egongo zen State of Unreal. Bai, State of Unreal, oin gitxi sartu dut gidoira, batez be, Unreal Engine irei lotutako, aurkezpena da, baina justo gero agertu die CD Projekt Redekoak aipatzen, bertan The Witcher 4 buruzko zozer aipatuko dara. Seguren itxorra den bat izango da, baina, bueno, Unreal Engine bostera altzen degulez, bertan egongo dire. Unreal Engine, bueno, Unrealen konferentzia hortatik entzuten nahiko nukena da, Unreal bosta dauzkan arazoiek ez duterina eta konpontzea lortu dutela. Zer ez dela, motorrak kriston potentziala dauka, grafikoki eta arazoiek lortu dituzte konpontzea. Ez emat urtera eroi ez horrekaz arazoa. Ja, hori da, problema. Bai, ez dakita gainera, baina kurioso izango da, nik uste dut, azten ganean bideo joko buruz berbetan, ja gaur egun Unreal irtetzen da, beti, bai ala bai, eta beti daukagu zalantzak, ez? Aurrekoan komentatzen ginean, dabize joko guztiak estandarizatzen Unreali esker, ez da hola, ala eta be, ez? Badauka margen bat desberdintzeko bat abestetik, gero dauzkan faio guztiak janbiar izatea, ez? Egiten ditzen jokuak, ona da, txarra da, ez? Indiei ematen dut aukera bat egiteko joku oso proak, ez? Motor batekin, bentsate bada bogan dagoen zerbait, eta ikusiko dugu, a ber ze aurkezten da ben. Eta beti ikusgarri segizan ikusteko, Unrealeko demo tekniko honek beti ikusteko dira. Hori da. Hori da. Eta gero, bueno, 3. izango zen, ekainaren 6an, gaueko 11etan, Summer Game Fest, handia, ez? Hau izango da handienetarikoa. Gero izango dugu ekainaren 7an, 6etan, atzaldeko 6etan, Wholesome Direct 2025, nik honi itxengo dutzat, goguakin. Azkenean, umiak gero baldin baduzkazu ebe, Wholesome honek oso txukunak die. Gogoratu Wholesome jokuak diela, igual estresa sortzen ez daren jokuak, edo violentzia normalean ez da benak eukitzen, horti doia zen jokuak. Die joku batzu desberdinak, eta, bueno, normalean oso egokiak izaten dira, lasai hartu eta pixkat relajatzea aldera jolasteko eta esplorazio bat egiteko. Hau aipatuz, Damian, parentesi txiki bat egiteko, norbaitek aurrak edo dauzkatzutenok, gomendatzei zuet, orain gutxi atera dena, zena, Katamari Dama zinegilena, Tuati, bai. Gomendatzen dut, probatu dut, ez da niretzako jolasa, baina nik uste txiko txiki alde dauzkatzute jolas oso polita izarezkela, gainera, atzetik mezua daukalako interesanta irutzen zean ematea. Eta gaina ondo implementatuta, divertigarriteko, beraz. Ondo. Eta Katamari bera, igual, izan lik, ez? Bai, Katamari. Katamari ere bai, baina... Osa, Katamari oso divertigarria da, baina besteak gainera plus hori dauka mezu bat ematen dula. Eta nik uste hori dala garrantzitsua. Hori, Wholesome Direct 2025, ekainaren 7an, 6etan. Gero, egongo zen, Xbox Game Showcase, eta The Outer Worlds 2, ekainaren 8an, 7etan. Hau be, bueno, nik guztako jaten hau ikustia. The Outer Worlds bat, ez dakit ze puntutaraino, eukizeban erdipurdiko arrakasta bat, baina planteamentuan niri gustatzen jat, eta bere biarekin saiatzen dien konpontzen, lehenengoko kontu hau. Hori da, eta niri behar dina, lehenengoa jolasten hasi nintzen, Game Passien, baina ez zuzten askorik arrapen, naiz eta hori ez, Fallout New Vegasen rollo hori barriro hartzen saiatu ziren, Obsidianekoak. Baina, bueno, nik uste bigarren bategaz akatxorrek zuzendu ezkero, eta joku buru bilaue itzen saiatu ezkero, zuzer txukuna aldala urten. Baina horretaz aparte, Xboxen aurkezpena bilekatu da zalatxari parik udako aurkezpen handizenetarikoan, bertan batzen dire, bai Xbox, gaur egun ganera, multiplataformi dela, osak ez dela bakarrik kontsolarako, edo PC-reko jokuri buruz berroa ingo,
baina ganera hirugarrenan iragarpen pila dau, indie jokuen iragarpena gogoten dire, orduen bertan biltzen da, ez? Lakran de lakrem eta ikusin behar da bai ala bai. Bai, eta gainera, nik uste erritmo oso ona ematen dute, txapa gutxi, jokoa. Landar, nik uste nire partetik bintzat zuzenean emango deula Xboxena. Bai. Igandea da, ez? Iganderako biziri bagauz, bai, emongo dugu Vale. zuzenek hori. Han ikusiko, kanan honetan aurkituko gaituzue, Gamerauntzeko Twitch kanalean. Beraz, Hori da, eta pasatu baldin bajatzu, egongo da igota. Hori da. Hori da, bai, YouTubeen edo Peertubeen beti ikusteko aukeriko duzu, bai. Eta hurrengo erratzaioan nik uste eukiko deula guzti haueatik laburpena eta hitzeiteko gauza asko. Bai, eta gero baita ekainaren 8an berandutxuago 9:00 PC Gaming Show egongo da. Ez? Eta bueno, honei die gutxora Landerrek aipatzia nahi zinuzenak, eta baina ez die bakarrak. Ze PC Gaming Show honen ostian, ekainaren 8an 9:00 ez ostian, baizik eta honez gain, badare beste aurkezpen batzuk, begiratu leizkenak esandako albistean, webgunean, eta begiratu datak, begiratu estekak, eta igual interesgarria Day of Devs, Women-led Games, baita, 2025, IGN Live, Future Game Show, eta, bueno, hor badare, ez? Batzuk interese partikularrak baldin baduzkago, ikusteko interesgarriak izan daizken batzuk. Egizan ez dakitze, estrategiarik horrena dan horren beste aurkezpen batziena. Atitzia, ez da? Bai, azken finean, indie joku interesgarri asko gongo dire, baina eske bestetanan artien lurperatute itxota geratuko dire, ez? Orduan, niretzat ez da estrategiarik horrena. Azken finean, nik zerrakit nire biltzen azela idazten, ez? Edo komentetan oneri buruz, azken finean, indie asko alboratu inbiertaz, bestela zio beste nari buruz berain. Orduen ez dute horren apropos ikusten. Baina, bueno, asko joku interesgarri pila gongo dire egunotan, eta jarraitzu gure badozuz, hemen egongo gara. Erratzaioan eta beste eta bogunien. Landar, kaldera bat, lehenengo PlayStation da Nintendo berririk ez daukagu, ez? Bueno, hori komentatzera gentozen, Nintendo, PlayStation, Ubisoft, ez? Nundare honek, Devolverre, bai. Devolverre, bai. Devolverren bere bideo zorua eta aurkezpen zorua, bai. Bizkia falta motatzen da. Ja, egiz da Summer Game Festan, justo aurrekoan Geoff Keighleyk aipatu eban, zenbat laguntzaile da babesleuko da bezan, eta hor Nintendo, Devolver eta aipatze ziren, ez? Baina, claro, Nintendo kasu oso bereziz da, Switch bize kaletatuko dugu, orduan ez dakigu direkt bat etxeko preste egongo dizen. PlayStation dino nagaitzik, normalien maiatzen ditzen batzutan ekainen bebai, oingoan atzerau agertuko dire, iraierako edo hori aipatzen da, euskalo. Ubisoften kasu azkenien oingo finantzatxostenien aipatzen zan joku asko berandutu ingo biesela, lasai zaguartzeko asmoagaz, ze Assassin's Creed Shadows pare bat aldiz berandutzi ondo etorriakie. Orduen, igual ez dugu ikusko Ubisoft Forwardik, horrek oso tipikoak zirela, udako aurkezpenen artien. Eta Devolver, idari pez, agaldute dabil. Hori penia, ez? Devolver zan igual nahiko kuriosua, zentu hortan. Egize da, azkenien, indie argitaletxe handi bat izela, baina normalien 3 bideojoku baino ez esan biltzen. Kristoneko izpen baten atxien, ze euren aurkezpenak kurra asko ukitzen man. Orduen igualoengoan esan dabe, abitxu, aurten ez teko katalogan dirik eta deskantxo hartuko dugu, edo igual de repente ataraten dabe euren aurkezpena hor, ez? Apuru bete, Shadow Drop aten je, baina euskalo. Oso ondo, gutxi gora hau da, insistidu dengo dutuet, begiratu gamerauntzia.eus webgunean, sartu ekaineko aurkezpenen albistean, segitxuan topatuko duzue orrialde printzipalean, nagusian, eta begiratu interesatzen duten guztia, gainera laburpentso bat dauka eginda Landerrek, daukose YouTubeko, Twitcheko elbideak, eta ordutegia. Orduan, interesatzen jatzuena ikusteko ez galdu aukera, eta gero esan da bena aritzeko bai. Xboxekoa hemen botako dala bai ala bai, besteren bat ez dakit eroriko dan. Beste bat jausten baldin bada, ikusiko duzu gure kanaletan egongo da ikusgarri. Así que, abese ekartzen dozkon interesgarria ekaina honek, emoten dau oso potentia etorriko dala, eta gero udan jolasteko gaztia baldin badukazue, edizki.
Ba, igual, albiztez aldatuko dugu, eta, bueno, beste alor batera joko dugu. Ustetan eiakun, alor bat ganera. Ze Electronic Arts enpresiek, Cliffhanger Games estudizat desagerrarazi dabela aurreratu dugu. Bueno, hainbat edabidek aurreratu dabe, egiz izan da. Eta zer egon da, nortzuk izan dire Cliffhanger Gamesekoak, aspaldi iragarrezan Black Panther superheroizen bideojoku garatzeaz arduratzen zen taldie. Orduen, Black Pantherren joku hau galdute geratu da, bertan bera geratu da. Electronic Artsetik ze komente dabe, betiko moduen argitaletxeri edo enpresieri fokuratzen eta sormen energize bideratzen lagunduko dutxon erabakize izango dela aipatzen da, ejekutuen aldetik, betiko moduen berrantolatzie edo beregokitzie langile kaleratute edo mugitute, esango dugu, abarruen. Ondino ez dakigu Cliffhangers bera zenbat langile osatuta egondan. Aran dabe, adibidez higieneko atarikoak kazetarizek earekin harremanetan jartzen saiatu dire, baina ez da berantzunik jaso momentuz. Printzipioz, ezkendun ikusko maiatzazik erako kaleratzien besteko deskalabro edo ondamendi bat, ze, maiatzazik eran 3 bat langile kaleratu biezan eatik, eta, ikusten duzu moduen, oin beste ronda bat, beste txanda bat atorrela moten dugu. Cliffhanger bera estudizo nahiko hasi berriz esan, 2023 urtien eratu zen Monolith estudizoko garatzaile veteranoak osatute. Monolith bera, otsaien itxiban eak, orduen, ez dau, ikusten duzu moduen, nahiko egoera kaskarrien dabiz Electronic Artsekoak, hor FIFA edo FC-en azken urtietako emaitzek estire oso onak izenatza danez, orduen hortik hau dana aitzeko erabakize hartun behar zen dabe. Alan dabe zorionez, antzadanez, eatik estiri biltzen horren beste kaleratzen, baizik eta berantolatzen. Benetan berantolatzen esango dugu, ez? Orduen, izten da bezan estudizetako langilek beste talde batzutera bideratzen saietzen dire, hori zen da kasu antzadanez, eta ikusi dugu, bizen jarretzen daben garatzaile taldetako langile kopurue areagotzen dabil. Iturrizen arabera, urte honetako martxorako iazko epe berien baino 8 langile gehiago dauz, ean. Orduen, ikusten gabiz, hori, estudio handizetara garatzaile gehiago bideratzen dabizela, eta aldi berien beste estudio txikiz hauek edo ez da benak horren ondo funtzionetan, desagarrarazi etzen dabizela. Black Pantherren titulori dagokizunez, 3. pertsonako abentura eta akzio abenturie izen bierzan, joku esan gut, azkenin superheroien bideojoku tipiko bat. Ez dugu ezer ikusi, baina zurrumurren arabera mundu irekiko proiektue izango zen. Oin gitzi ganera justo, Marvel 1993, Rise of Hydra, beste bideojokuet, Skydance Interactive enpresiena, atzeratu sala jakin gendun, hau ez da eana, baina kasualitatez bertan beste Black Panther bat ikusko gendun, Captain America batera, orduen kasualitatea. Baina, ez da eak superheroien munduen dekon bideojoku bakarra, ze, honetan Iron Manen beste bideojokuek garatzen dabiz. 2022 urtien ezagutu gendun proiektue, baina ordutik ona ez dugu ezer entzun. Orduen, pentsetan dugu, Iron Man izen da, martxa jarraitzuko dabela, baina itxaronen bierko dugu, guzageza entzun alizeteko. Pena bat, kaleratzeak, esan duzu, asko birkokatu iten dituztela, baina, eana esan dezuna, FIFA-kin gainbera datorrela ematen du, azkenengo Battlefield-ekin etzen ondo jun, Dragon Age ere earen nada, ez, gizkiz bano? Bai. Baita ez du ondo funtzionatu, beraz, pixketa izaio ez hain larriki, baina Ubisoften berdinak gerartatzen, bere saga printzipalak egunero pixu gutxoa daukatela, beraz. Zerbaitatik, Gizien bate FIFA da, ez, FC, horrek ez padotxe futxiletan beste dana jauzitzen da, ez da besterik ean munduen egiz izan. Baina, dinezune, Battlefield, beti da bizor, gola eta bera, jentie berotzen da, eta gero jokuek ez dugu horren ondo funtzionetan, eta haiek izgeratzen horren beste joku handi egiz izan. Mass Effect igual izan lehizke, earen izan ez? Badabiz garatzen, baina auskalo. Baina azkenare Andromeda desastre bat izan zen. Parrezegaz badabiz, Dragon Age egaz batera iragarri bien, uste okerespana bien oin urte batzuk, baina ondin ez dugu ezer ikusi. Orduan, hori benoizko torko dan, da zelan funtzioniko da ben, baina argi dau beste negozio eredu bet bilatu behar da bela, funtzionalizeteko.
Eta beti komentan Bai, dugu, gainera- igual airukoitzak albodatu da beste joku txikizau batzuk, preste? Eske hori da, ea airukoitzak eta frankizia ero IP potenteak. Eta azkenean ez da gizien nahi da ben. Hobe da nire ustez olako enpresa bate gainera, ez? Daukala finantziazio iturri sendo bat, saiatu gauzak itzen, esperimentatu, irtengo jatzu gauza honak. Hori, zaitu, mantendu laizketzu FIFA eta Battlefield betiko formula, dirua sortuko izutena, eta zerbait esperimentala egin. Berria, funtzionatzen bau. Eta oso garezti ez daiela izan, baina gutxenez zerbait ezberdina, porque igual IP berri bat sortu dezakezu, gero etorkizunan, da, aziratik, diru kantitate poli bat izan daitekena. Baina, bueno. Bitu guzti epatu dugu, Ubisoften antzekotasun, ekeagaz, eta epatu bier da eakoin, nasko horatzen noin, pasan urtean izan, ez dakiz batetan, baina ez dakiz gogoanteko zuen Tales of Kensera sau, sala alako Metroidvania bat, Afrikar girotxiegaz, eta antzadan ez horrek bezpan oso ondo funtzionez, salmenta aldetik, baina gero balorazioak eta iritsizek oso ona dekoz. Orduen barriro, igual, hori fateiaki, marketing hori indartzi, joku txikizen ganako, euren estudizo desberdinek edo funtzionetan dabe, edo gai dire joku interesgarrizek kaleratzeko olako aurrekontu erraldoi bat barik. Orduen, Ubisoften egoera oso antzeko da, benetan be, Bai, guztiz ados. Bueno, gaurko azkenengo albistearekin joko dugu, ikusi dugu EAk talentu teknikoa kaleratzen duela, eta orain konpainia batik datoz talentu teknikoa hartu ez duena egiten, eta edukiri ez dakit badaukan. Nintendo bai, baina The Pokémon Companyk adierazi digu Nintendo ZA urriaren 26an plazaratuko dela, bai Switch baterako, eta baita ere Switch Biko bertzioak egongo dira, Switch Bia, lehenengoan erosten duten jendeak, eta ero bian ibiltzen nahi dutenak, adabaki bitartez plana hobetu ahal izango du, eta jolasaren kalitatea eta hobetu. Landar ez da, eta adabaki hau debaldekoa izangoan, ordenpekoa hori izan duten. Nahu seguru egiz izan, esango neket doakoa dala, zazken finen Switch Biko berzinoa gongo dalez, baina azteko oso argi egiz izan, Eta, esate dute, adabaki horretan atal grafikoa hobetuko dala, eta segunduko irudi tasa hobetuko dala baita ere. Hau esanik, eta ikusten nahi zeatenak bideoan, trailerra ikusita, nire zalantzago, eta hau da Switch Biko berzioa edo lehenengo Switchekoa? Galdera hona. Bietan ere erantzunak eskarra, baina, Eta, pixa berrikuntza zela sartu dituztena Pokemonetan, adibidez, demora realeko mekanika ikusiko ditugu, bere garaian itzen genuen irratsaio baten, piztiak izatzerakoan edo borroka iterakoan, betiko borroka estatikoak izateaz gain, pixa mugitu halko zehala munduan zehar, beraz, berritasun bat izango da. Eta ero baita ere, Pokebola jaurtitzeko eta mekanika berriatzu sartuko dituzte. Hasierako Pokemon bezala sartu zituzten jada ezagunak diran 3, Chikorita, belar modukoa, Tepik sumotakoa eta Totodile, ur motakoa. Eta gero itzulkoa dana da bere garaian albo batera utzi zena Mega Evoluzioen mekanika. Bitartean beste antzerako gauza batzuk egon dira, Z Evoluzioa eta beste batzuk. Baina, nik uste zaletu gehien hon favoritoa Mega Evoluzioak zidela. Maitatuena da zalantzari, bai. Eta gainera ikusiet Mega Evoluzio berri batzuk ekarriko dituztela, beraz, ondo daiteke. Eta... Bitxo, Aritz, apurbete lehen komentu duzun arire, bai izango da ordainpekoa, Switch batetik Switch birako gaurkotxe hori. Ganera, berez ez dago bai ez datut, zenbatera alduko dan Europan, zenbat eurotan egongo dan hobekuntza hori, baina Switch bateko Legends Z-ak 60 euro balizoko deuz, eta Switch bikoak 70. Osake, suposatzen dugu, gaurkotxe hori 10 eurokoa izango dela. Orduan, apurbete hobetzeko edo kontsola barrezen hobeto ikusteko, nahiko kutre iruditziat, 10 eurotan jartzia. Foto, ikusten egean irudiak zeakoak, jokoak, Switch bikoa baldimadia, fotogramatan oso justu dijoa, Fotogramatan hobekuntza esaten badute, Switch batean ez dena imaginatu ze desastre izangoan. PowerPointeko presentazio izangoan, baina, Eta, ze da Mega Evoluzio bat?
Ba, iten dezuna da, Pokemonak adibidez ezautzezu Charizard. Bai. Vale, ba, borroka barruan egin dezakezuna da, borroka bakoitzeko Pokemon bat evoluzionatu dezakezu aratago. Charizard dauzka bi Mega Evoluzio mota, Mega Charizard X eta Mega Charizard Y dala guztet. Eta, bueno, bat bihurtzen da, mota aldatzen da, eta gainera estadistikak areagotzen zaizkio, potentea da, ez dakit, eraso bereziak ez dakit zauzkan, uste ez, baina, bueno, hori itezu, taldetik Pokemona bihurtzen dezu, Super Saiyan. oso potentea bihurtzen dezu, Vale. eta, bueno, gero ekaina bian... Hori nekin zuen, Vale. Eta gara ezagutzen hori. Ba, hori, Existitzen zen, ez da garaiz zaharretako zerbait, esan dezakigu, Hori Pokemonen dozan, historian Sun zehar, eta Moon, ez? Jokuetan gehitzu bien hori okerespana bien. ez lehenagotik zegoen, Bai, bale. X eta Y uste bat zegoela. Mhm. Baina bai, hori, Pokemon historia hartzen badeu denboran zehar, ba, erdian más o menos sartu zuten mekanikat. Eta, bueno, iragartzeko oraindik gauza gehiago esan dituzte dauzkatela, eta kainako 22an, ba, Pokemon Presents bat antolatuko du Nintendok, eta bertan erakutziko digute gauza gehiago. Bestalde, eta hauek, bai, hauek badaukate kalitate teknikoa. Square Enixek bere jolasa baitare Dragon Quest bat eta bian HD bide remakeaz buruz hitz egin digu. Bertan, lehenenik eta esan digutena da ze datatan iritsiko den, urriako eta marrean argitaratuko dira bi lehen jokuen berregiteak, jola super mitikoa dianak eta kalitate oso honekoak. Eta iaz estrenatutako Dragon Quest 3 HD bide remakearen ibilbide bera jarraituko dute, beraz formula hori ondo balio izan ziotena errepikatzen dute. Ingo dutena lehenoko jolasan historioa eta berdina hartu, baina spriteak kalitate handikoak egin, eta baita ere ingurugiroak 3D modeluatan egin. Pixkan ahazten du 3Dko modelu horiek, nola esango nuke ba, ondo detaiatuta daude, baina pertsonaiak pixel art HD batekin egin daude, beraz, nahiko nahasketa kuriosoa da, eta estatikoki nahiko polita geratzen dena. Aterako dan konsolak, ba, bueno, PC-en jasoko dugu, PlayStation ere bai, Xboxen, eta baita Nintendo konsoletan, beraz, plataforma guztietan. Eta baita ere, Switch bian ere jasoko dugu. Bertaz hori, gainera, esan duten ez, edizio fizikoak, Switch bikoak, giltz digitala bezala izango da. Hau da, kartutxeak harriko du, baina barruan ez du jokoak harriko. Izango da, kodigo bat ekarriko una, Switchea konektatzean, bat dendara konektatu eta automatikoki jolasa deskargatzen dizuna. Beraz, pena bada fizikoaren hori galtzen goazela, ze gero ikusten dugu interneta juten denean eta ezin ibili izatea, baina bueno, jolas super mitikoak, kalitatea honekoak, grafikoki berrikuntza handi bat eman diotena, Dragon Quest 3 HD bide horren bide berra jarraituz, beraz, zaletuak zeaten ontzat, kasexi erosketa obligatu bat. Ba, esotxirona deko, Dragon Questen hirugarren jokuen remakeek oso ondo funtzione deu, eta Square Enixeri espero bine baino maitza hobiek emontxizela usteot. Orduan, trilogize osatzie, honekaz bizikaz, lehengo gaz da bigarrenagaz, ba, jenti oso posik egongo da. Baina bai, tazioak dinena, sekutri dan, ez? GameKey card honen asuntuana, hau da, fizikoan erosi, baina gero giltz digitala motiena. Ordenara juten aspaldetxik ikusten izen dugun sozer dala berez, baina esketxat ikusten zentzurik inondik gira, bez? Zertarako nahi baina beti, normalean egoten daukera, erosteko, egon izan da, gero eta gutxio igual. Nik uste kutxen kolekzionistan zati izango dala zerbait pentsatuta. Jo, baina ala eta be, baina pixka da Nintendo da bat, a ber, egia da... Nintendo kasuen ez, ez da kolekzionistan txat, ez da oso horregaz. Esaten dut, hori da, Nintendok berak ipintzen ditu, a ber, ez dakit hitz egin dugun honi buruz, baina ipintzen ditu bi memoria, ez? Bat dala 8 gigakoa, 6 gigakoa, eta bestia dala 64koa, eta karo, zuk erosten baldin badozu, olako memoria bat, ustot 64koak, kostatzen jakola, saldutako joku bakoitza gaitik, 3. enpresa horri, 16 euro. Odan, karo, irabaziak asko geizten die, bakoitzeko. Odan, erabakitzia, joku guztia sartzia hor barruan,
edo kei bat sartu, claro, da diru kontua da azkenean. Baita Nintendo doka monopolioa, memoria horrena. Bai, Hori irekitzen baldin digitala bazan, merkeagoa lortzen ez bazan. dute jartzen, askotan. Ez, merkeagoa ez, baina itxon dutena da presio igualean, bai, baina claro. gero jaten dau, hirugarren garatzaile horrek jaten dau diferentzia. Odan kasu honetan, Cyberpunk 2037, CD Projektek erabaki zeban bera jango zebala 16 euro horrek, diferentzianak, zaten da, niketarako do jokua bai, ala bai, eta galduko dut 16 euro horrek joku bakoitzeko. Baina benetan hori egitea, Nintendo aldetik ez, baldintzak eta ipintzen dituanak nire jatondo pentsatzen, ze. Ipini baita, zehose gehiago ajustatu lehikena, edo ez egin monopolio bat. Zabaldu hori, merketzeko, azkenian, txinan irtengo die holako memoriak askoz merkeago, fijo. Bai, eta bestela, ez emon aukeri, esan nahi digital inizietik da, listo. Ikusi dugu salmenta gehienak digitalera bideratzen da bizela, izan Nintendo kontsolatan ez. Ez tala hola. Baina, eskin niritzako, batez be, informatzen ez tarantzat, ez? Zupentxe, ez dugu zule ideari, zoa zela zuri ilusioan agaz Cyberpunk erosten, eta ez dugu zuk hartu txabera, jo, eske... Cyberpunk justo bai? Bueno, bai. Bai, Dragon Quest, kasu. Beste joko asko, bai. Niritzako nahiko erabaki eskasa, baina, oza, ulertzeko dela, garatzaien aldetik, bari 16 euro dire, eta, bale? Baina, desde luego, Nintendo txat honetara bideratzi dena, ez lan ditzen dire euren txartel berezionek, janaz gogoratzen. Microexpress, ez da izan, baina bai. Desde luego, zelako erabakize, Switch bizeolan heltzeko. Gero igual egongo dira aldaketak, eta presizoa merketuko da joku gehiago ikusten duguz, fizikoan. Claro, eta izan bai hain itxia, ez, eta hori monopolikoa, ezin da, ez dago, PC-an adibidez, eta erabakitzen baldin badu enpresa batek etaratzea digitala, gero igual aurrerago publisher batek ingo dau, bertsio fisiko bat, txukunagoa mapa batekin, eta ez dakize, eta igual salduko dutzu, ez, hori, eta zuk izango duzu kolekzionista dakota, oso ondo, ez, gustatzen jakone eukitzea bertsio fisikoa eta, baina seguramente Nintendo, ez, dana bai, edo dana ez. Egongo da bertsioren bat aurrerago, baina ikusiko dugu. Eta, bueno, albistegiko, albiste nagusik bukatute, igual komenia ipatzi ez, laburren artien, larun bat honetan indogune ez, pasan hastien indogune. Bergaran batu ginen, Bergarako Laboratorium Museoan, lehen aldiz Euskal bideojoku gileen topaketia antolatzeko. Zien provisionala, ez da behin betikoa, ikusko dugu beste modu batera evoluzionetan daben. Baina, bueno, saiatu ginen Euskal Herriko garatzaile euskaldunek elkartzen, azken finen, beti aipatzen dugune lortzeko, ez? Askotan, jenti iztazagutzen, hemen industria honetan geroz eta garatzaile handi gehiago ikusten gabiz, eta lan dabe, saridatik edo beste da inundik bez ez dira ezagutzen, ez dago aukera hori. Eta orden gurasmoa izan da, jenti ebatzie, Ibai Espurua Somorro Estudioko sortzaileagaz batera elkartu ginen, jenti ebatzen hasteko, eta purueto ideia niri formi emoteko. Eta azkenien, Bergaran bertan antolatu ginen, aurkezpen oso informalak eitzeko, modu informalien elkar ezagutzeko. Eta jente nahiko txu batu ginen, da esan biorotek izan oso proiektu eta oso jente interesgarritze batxie lortu gendule. Horrego ziren, badibidez, Julen eta Sabio Urrutia sortzaileek, Gabriel Fiallegas, Ibai Espurua bera, gero musikagileek Anisa Mestoi egon gendu hor, Ipar Euskal Herriko musikagile Ubisoften lanatan ibili izan dana. Gero aparte, jente handize egon zan, joku handizetan lan indabena, baina tanetari bildu izen gure dugu. Eta hori belortu da, Euskal Game Jamien parte hartu da behen, sortzaileek, bestelako indie jokuetan ibili dizenak, euren enpresa propioa sortute. Orduen, egoera eta jatorri guztizetako garatzaile batute, alkarregandik ikesteko eta alkar zagutzeko leku politxizen zan. Eta, bueno, izan nire aldetik supervalorazio positiboa haitxe dut, oso pozik eratu ginen emaitxegaz. Eta untxe, hor gabiz, aurreri jarraipena amon gurien, talde txubet eratu dugu garatzaile honekaz, jarraipena moteko, jente gehiago batzen hasi da. Orduen, hori ze, ezagutzen badozu inor edo betikoa ez, baten batek parte hartu gure badu, gu asko mentetie eta, bueno, gehitzuko dugu talde honetara. Eta holan, urrengoren baten, ondino jente gehiago, ondino talde politxago sortuko dugu, eta oneri bizi hori emoten jarratzeko aukeri gongo da gure aldetik. Esan barraukat,
Twitter ze kutrean, orain isa, nahi tutela fotoa jarri, eta ez zidan Twitterrera sartzen uzten ez bada logeatuta. Azkenean lortu 1000 buelta eman da, baina, jo. Bai, Mastodonen ipiniako goto. Hori da. Bai, goma da sortan, baina, bueno, hori, komentan dago dena. Oso gauza politxe, eta benetan, merezu da bena urrengo baterako, hori mantentzen da hori elikatzen jarraitzi ez, ikusi dugu jente oso interesgarri dagoela, ez, gure inguruen. Eta euren ahotsak entzutie garrantzitsu dela, zen normalien ez dugu entzuten, eta euskeraz ondino gitxeo. Bai, nik uste dute, zerbait esan behar baldin bada, igual, denbora falta eta da nahi zala, ez? Bai, azkenien, hori, asmoazan aurkezpen laburtxuek izetie, bakotxa bere burue aurkeztie. Karo, geraz izin urtean hor proiektuek ideiak eta goza pilloa, eta jode, bai. Goza batxuterako labur geratu zan, motz geratu zan. Lander artistako lagoa dira. Bai. Bai, oso polita elkartzea eta batipat hori. Euskal bideoko gintzan dagoen jendea juntatzea, elkarra ezagutzea eta esan dezuna, proiektu kolaboratio gatera baitezke, behira, gu izugarri gustora. Erikusko gotorkizun nien, bentsete momentuz jenti orokorrin posi geratu da, zik hori ze. Esalten dugun ez, petxetan dugun aurrera jarratxiko da bela, eta gu bentsete zagetuko gara babes hori emoten, gemera ontzatik, buruete polizoi moduen ez, gure hartin ez dagoela hankaratzaierik, baina, bueno, horretarako lan etxeko prest. Oso ondo? Bueno, nik uste dute denboraz pasatu gala, betiko antzera, eta honekin agurtzeko ordua eritsi da. Hemengo informazioa guztia daukazue webgunean, gamerauntxe.eus, eta edo zertarako sartu hor, eta baita Telegram kanalean. Así que, eta hori ze, datorren urtera arte. Osea, urtera arte, datorren astera arte. Bai. Horren besteko ze paseko dira aste honetan, urte bete pasete ezingo gara, ezta? Ez, hori da asteleneko lapsuak. Urte berri ona falta zaizu, opaetzea. Hori, komentu dugu, aurkezpenak eta jarraitzen ibilko garela aldetik, orduen betiko lez gamerauntxe.eus jarraitzu horretarako, eta ia zer datorren egunotan. Hori da. Hale, ondo segi. Ondo bili, agur.